Espíritu Santo jainkoa, Bildasun Santo jainko bakarra, Andre Maria. Ikeaz profetaren irutik, honela nintzala jauna, zu Efratako Belen, Judako erisketan tiki hori, zure mandik jalioko da Israelgo agintaria.
aspaldikoa da ale sortea, betiereko egunertekoa. Horregatik utzi egingo ditu jaunak, amak aurra izan dezan arte. Orduan, haren zenide ondarrak Israelo zemetara itzuliko dira. Zutituko da eta jaunaren indarre larratuko ditu. Jaunaren bere jainkoaren izen handiz. Lasai biziko dira, handi agertuko baira jaunaren mugertaraino. Eta gure izango da gure pake. Jaunak izan. Kantatuko dugu gure erregina, letra hau da. Gure erregina, zure eskuinean dago zutik. Ikatatu dugu esik egin. Gure erregina, zure eskuinean dago zutik. Izan ere, kangoikoak aurrez ezagutu zituenak aukeratu ere egin zituen. Bere zeinanen iruriko izan zitezen. Hau, zenir askoren artean lehen zene izan zedin. Aurrez aukeratu zituenak deitu ere egin zituen. Deitu berriz bere zuzentasuna eman zien. Eta zuzen eginak aintzat bete zituen. Jaunak esan. María tendrá un hijo y tú le pondrás por nombre Jesús. Se llamará así porque salvará a su pueblo de sus pecados. Todo esto sucedió para que se cumpliera lo que el Señor había dicho por medio del profeta. La Virgen quedará encinta y tendrá un hijo al que pondrán por nombre Emmanuel, que significa Dios con nosotros. Jauna que sana,
Hemos visto en esta novena que si nosotros estamos aquí, si también este año hemos participado a esa tradición, es porque hemos recibido muchos regalos en la vida misma. Ese regalo de que nuestros padres nos han entregado, que ha sido el voto y también la novena que sirve para prepararnos al voto. Muchos regalos, como también la fe, que hemos visto en estos últimos días, ¿no? Que es ese abrazo que Dios nos quiere regalar. Y yo pensaba, bien, entonces que con todos estos regalos, ¿qué vamos a hacer? Aquí a mí me ha impactado mucho lo que el ángel dice a José. No tengas miedo de tomar a María por tu esposa. El ángel le dice, no tengas miedo, José, de ser tú mismo, de hacer lo que siente en tu corazón. A mí hoy me gustaría decir a todos vosotros, no tengáis miedos de ser cristianos también hoy. No tengáis miedo. No tengáis miedo de vivir la fiesta como personas cristianas. No tengáis miedo. ¿Por qué? Porque la vida es una elección después de otra. Tenemos muchos regalos, pero tenemos el poder de gastar o de aprovechar de estos regalos. La pregunta que siempre yo me hago, mis padres me han entregado algo, ¿qué es lo que yo estoy regalando a mis hijos? Si nosotros estamos aquí porque otras personas nos han entregado el regalo de esta fiesta. ¿Qué regalo yo estoy preparando, estoy entregando a mis hijos? Os recuerdo que nuestros hijos nos están mirando. Y los que se ve hablan mucho más de lo que se dice. Jaiaona Guztioi. Buena fiesta a todos. Amén. Nos ponemos. Espíritu Santo egite sortu, eta Andre Maria Birtinean jaiozena. Pontzio Pilato rementean ekatua, gurutzean intzatua, hila eta oiratu izan zena. Inperrutara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik iztu zena. Zerutera igo eta aita jangoikoaren izunaldean zarriri dagoena. Handik biziak eta hilak ekaitzera etorriko dena. Zedizien dut Espíritu Santua, Eliza Santo Katolikoa, Santo elkartasuna, pekatuen bakamena, ingoiko erretuzioa, betiko bizitza. Amén. Ofrecemos a Dios todo lo que tenemos en nuestro corazón y también el por qué nosotros este año estamos aquí para hacer este voto. Iriz elkartaren alde, Jesusen berdioana bizi eta iragarri dezan zerbitzu apalean biziz. Eska dezaiogu jaunari, entzun jauna, gure zaria. Gerran ari diren munduko herrien alde, gure herriko bakenen alde. Guadalupeko amaren iduriak berri honaren abaitasuna eman dezaigun bake berrian. Eska dezaiogu jaunari, entzun jauna, gure zaria. Sufritzen ari diren familien alde, sufritzen dutenen bidea Mariaren babesa gozatu eta indartu dezan. Eska dezaiogu jaunari,
Jesusen berri ona ezagutu eta Jesus bera lagun sentitzera iritsi daitezen. Eska ezaiogu jaunari, Guadalupeko ureamaren festa pozik ospatu ari garen alde. Marianen jarrera gehirotu ditzagun eta Jesusen segizioan ikerle lehiar izan gaitezen. Euskal ezaiogu jaunari, Jesucristo gure tornaren bitartez. Amen. Egin ez dugu guztu batean izasoan egomaneken kuali eskaintzera joan. Jauna zurekin. Gora bioza. Eskerrak goiko gure jaunari. Eskerrak ematean nahi betik Jesucristo zure zen emaitaren bitartez. Berau da zure izabionain bidez egin dituzu diren guztiak, berau bidari dikuzu zabazaire eta gauzle Espiritu Santoren hitz gizonekin eta berginen ati jaioan. Berak zure nahi abetezeko eta zure zaten santu bat irabatzeko, guruzean bezuak zabaldu zituen eta geroztaz Christus nagusia egertu Kristuena. Horregatik, engerite santu guztiekin, guk zure ospe eta entzarro ezten ditugu, bihotz batez kantari. Kanta ezagun aingeruekin, zeruko kanta ederrena, santua, santu, santua zera, angoiko gure jaunonena. Santo y Cristo Padre, obedecando su Espíritu Jesús, Jesucristo vuole canale corpus et todo purezza e indecenza.
berak sartu zutenean eta bere oskuru zera zikoaga, baina proteskerak eman ez zuen, eta berik ez eman zien esanez. Artzazue eta jakusteko kontati, haun ere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalkan berdinkarizaturi berriz erizkarak emanez, berik ez eman zien esanez. Artzazue eta dan guztio kontati, haun ere dorren karizatata, itunbe eta bidurren odore zuen zartera guztientzat pekatuak barkatzeko isoiko dena. Egizue haun ere horroi garri. Hau da sinismena den misterioa. Biziaren ogia eta sardamen erankariz eskaintzen eskizu, zure eskarak eman zeterean zure zertizaren hartu behituzerako. Eta balek eskantzen dizugu Kristora egurtu zodorek hartzetuko Espiritu Santuak bat egin bezala. Gogoan izan jauna guztiak, zurekin eraman dituzun zure zerbitzariak, heriotzaren zure semearekin. Gogoan izan zure eliza eraman duzu maituzun osora, Frantzisko gure eta santuarekin, konsignazio gure hartzearekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan, bizteko etxaropenean bandiren gure senideak, eta hildako guztiak haritzazu sobre aurpegiaren argitan. Eruki zakizkikoaren gu guztiok betiko bizitza eritxe dizagun, Angoikoaren ama Maria Doatxoarekin, Jose Santuarekin, Apostolu Santuekin, eta gizadi guztietan zure adiskide izan dire Santuekin, haiekin batean gure zaitzagun, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Honek bitartez, honekin eta honegan, zure aita Angoiko guztitu norri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizarte eta gizarte guztietan. Amen, amen. Sarrazrak aginduareko txearen jarraituz, betur gabe esan pentsagu.
Betiko zuen horren itxaropenean, Jesu Kristu gure zabertzaile, noiz etorriko den zaik gaudena. Jesu Kristu gure gauna zuzen da apostolei. Bakea ikusten dizuet nire bakea ematen. Begira zure esan esmenari eta ez gure pekatuei. Eta zure goden bezali maiuzu elizari bakea eman batasuna. Erek bitzi baitzerak izadietan, jauraren bakea beti zuekin. Ema zure bakea ekan.
Santo. Celebremos con alegría el nacimiento de María la Virgen. De ella salió el sol de justicia, Cristo nuestro Dios. Egin ezagunotoiz. O Jesús ama pecatoren kutsuriga peko bilgin gardia. Zu ama erokitsua izan zinan gizonentzat, eta orain zeroan egitartekorik indartxoen atzera. Guk eskerak ematen dizugu gure amodioz, kaizkipe gomendi honetan agertu nahi izan zerberako. Eta sinismo osoan gaude, zure bitartez grazia eta mesede asko egingo digula. Batez ere gure kristau bizitza sedotzeko doai emango digula. Arka izatzu Maria zure babesean, zure semerik lehiarenak izan nahi baitugu. Zein izatzu niez daudenak, lagundu Jesu itxasoko bakazaratuen artean, eta biltza Marien gaixoei. Ez zaitez aztu, eriotzako transestuan daudenekin, eruki zaitez purgatorioko anima bedenkatuekin. Izun izatzu zure begi erukitsua, zure honra bedarzuren, hau egiten ari geran guzion gana. Gure egunda burrak igarotzean, betikotasun guzian zurekin bizi gaitezen. El refrán que oigo mucho en estos días, bueno, que me dicen a mí, es misa corta, misa larga. Bueno, que es un refrán que me parece muy católico, tampoco cristiano y tampoco muy respetuoso hacia mí, pero yo os digo otro refrán. Resaca corta, vida larga. Jaunaz zuekin, Aitak eta semea eta Espiritu Santua.